Ilusio handiaz, zazpi urtetik bost egon gara UEFAan, 6 jokatu dugu, moz jarraian klasifikau gara, uste dut, txampionen, finala jokatu ditugu, titulu bat irabazi dugu, esan lehikigu martxa ona eraman dugula, urte bikenduta eta gure asmoa berriro martxa horretan jarraitzea da, ez? Badakigu urte bat pasa zailagoa izaten dela, baina gure beharra eta gure obligazioa hori da, eta gainera gure ilusioa eta asmoa bai. Valorazio batzuk egingo dituzke, ez? Lehenengo eta behin oso zaila da atletizaleentzat olako erantzunak ulertzea. Nik uste dut guretzat, gure ekipoa dela ekiporik eta honena, talderik eta honena. Talde guztiak daude, behintzate denominadore bat dute, ezin dute dana opari bezala eman, batzuk ematu dute gauza batzuk, eta beste batzuk, beste gauza batzuk, eta bat dago gauza diferenteak ematu duten taldea, eta gara gu. Eta horrek badakigu, zailtasunak kartzen digula klasifikazio moduan, trofeo moduan, kanpioi izateko moduan, baina aukeratu du biderik eta zoragarriena niretzat, gatzena, segurazki, eta horretarako denok argi eduki behar dugu zer den hau, eta horregaitik holan sentitzen dugunei gatz egiten zaigu, zaila egiten zaigu olako erantzun bat, erabaki bat hartzea. Bestaldetik, esango nuke, misterrak esan zuena, ez? Ez dugu galdu behar energia handirik olako erabakiekin, eta hemen gaudenak jarraitu behar dugu sinesten dugulako beste erabateran lan egitea, eta 120 urteko lanari jarraitu nahi dugula gero aldi bat ematen, eta orain aldi bat ere. Eta bestaldetik, bakotzaren buruan dago errepasu bat egitea, oindala urte baten aldera ze esaten zuten, ze zarean zer esaten zuen batzuk, zelan idazten zen, batez ere atletire begira, ez? Exigentziak ematen, eta azken ematen zelan ikusi den pelikula, zelan maitu den pelikula ikusita, bakotxak bere buruan kuestionatzen den gauzak, ala ez. Ez, esango nuke, eta argi eta garbi, bestaldetik, beti izaten doan, ere bai, guk beti gure obligazioa, gure beharra da atletika mejoratzen duten jokalarien gainean egotea, eta jarraizea, eta beren momentuak zeintzu diren jakitea. Hortik aparte, gero pausuak ematen dira, ala ez, eta ez dugu eman pauso gehiagorik. Epeak daude denetarako, ez nik uste dut bakarrik ez dagoela jokalari horiek berrizketa egiteko. Beko jokalarien inguruan nahi duzu zan, gureakin pretemporada egin dutenak. Bai, ia geldituko diren elo ez, edo Cesar? Gula zeigoaz, ez, bakotxa bere momentuan, adibidez, Remiro eta Unai López, Unaik berriztu du, Remiro eta beste jokalari askok oindino urtea darama aurretik, gure asmoa hemen jarraitzea da, eta baloratzea atletik ematen dien eskaintza ere bai. Muñain kasua desberdina da, saiatu gara Muñainek azkenengo 3 urtetan lezino garrantzitsu bi eduki ditu, gu saiatu gara bere ganean egoten, berari lasaitasuna ematen, berak hurbil sentitzen atletik osoa, eta batez ere gure buruan eta bere buruan ere bai, gure lehenengo objetiboa ondo ipintea zan, uste dugu momentu horretan daudola, eta hortik aurrea lasai hitz egitea.